Miren, Casile, Aginaga, Barinagarrementeria. Guarteburu y Arakistai. Zenike Primo Rivera en ditadura ibe pasautena, eh? Da orduan txeinean nik del Correo de Euskadi. Markinen, okerrak alien, hogeta zeixen. Dan dixek etor nintzen ona, laro eta bi urtega zona isetxera. Aprilan bederatzi zen, mila bederatzireun da amaseikoen. 9 de abril de 1916. Hogeta amairu, 93. Ke primaveras, no? Ke flor de primavera nazio en la calle Okerra. Euskadi zen agertzen bazan, Rusian gripi agertu zala, José Andrés Zapateroan etxien, ama guztegun aurretik ni gripiaz. Fui una kataplasma, baina oin pentsau nora nioelduna zen. Nire gure zuek zazpi seme alaba eukizituen. Lehenengokue urte bigez esaten da bana amak. Gero Zurdone aitxe, gero Prailie, Karmelitxie, gero neska bat, gero beste mutil bat, asebe urte bigez edo hile izan, gero bibi, eta hemen bibi nio urrengontik bost urtera neu. Keplor, keplor mas lindos nazio en primavera. Azpigarna, azkena, mikauen aletxe, jos! Zango zuet, zazpi urtera zeiken eban, Primo Riveran ditadurie. Eta nik ikusen intzuzen nire aitxe eta ama gauzak apurtzen, da apurtzen da negarrez. Daretxe gehiozten barruen arrakadie. Da, Josenan arrebi ezautu zen duen atxepozien. Ha, etorten zen mesetatik, Karmendi mesetatik, eta nire aitxe zapaterue, ba, ari ezatutzen. Antes se decía hijos de primos llamense sobrinos. Da, osaba, bi aldo gero neskatue. Da, juten nintzeni, Isabelen etxera, kantoko goixen. Da, ezatuzten, eh. Ai, haune barruko ropi zelakue dakarren da. Ez baina ez da jaixo egunetakue, eh? Amakatzuk endo usten jaixo egunetakue. Da garbitu dago datorren domekan jazteko. Bai, baina ez egunetakue bezu politxe. Bai, ja, han erropatartien papeltxue. Ez azazen. Ara, hau erroputzau bat orban txebe barruko ropi erakusta. Bai, Isabelep ikusi oste, baina ez ahotzete, ez tala jaixegunetakue, aztegunetakue baino. Baina amak ez uri aztegunetan bai poletxu bilote jakitabe el papel. Io pasaba de Correo de Euskadi. Y así se mantuvo el nacionalismo en Markina. No como ahora. Mile sortzireun, dal larogeta ma sortzien, bota zinioek egon eizien. Eta Sabino Arana Markinen. Eta Sabino Aranak emotzen nire aitxai, maikoa nire aitxe ben, hogeita lau bat urte nire aitxe, ze Sabino Arana zan de 1865. Eta nire gure zuek, bai aitxe eta bai ama, de 1874. Por lo tanto, en el 98, hogeita lau urte nire aitxe. Zelako zintzuan arpegixukiko eta ban Jose Andres Zapateroek, Sabino Aranak esan izotzen, zu, hauserun biozu, aluztire. Aluztin eguen abertzale zintzo bat. Aritxi ase entregau, firmau eta ekarteko zabe. Hogeita lagurte bat, ze eguek ikiko zetsu zen hankan, da nahitxe, mi berutze gorutze mier da, aluztik egon uzu gorutze mier, lasterra joan nahitxek eta Sabino Aranak emotzen gure aitxai, okerlekuen. Agurten zan, gure txien, neu pesautu neban. Aitxai, mire eta sortzire unien emotzenen dirue, neu bezaututena. Da gerra denporan, aurretik, gure aitxai zorrak bilurren emototzen. Eta kastauko zan, ba, materizela erosteko dudan adalakorako. Karmelitxa batek esosten, zuen etxien bazan ba, siderrezko ogerleko bat, oinarek asko balizo dago bai baina, beran zazoien, trukau enbierri zen zen, aitxai zorrake bilorre matotzen da. Gure aitxe, irurogeta lau urte gazin zen, baina irurogeta iru urte eukezela, etorri zen gure etxera ama kontautaiko hau. Izon bat, esan izotzen ze, Andres, juzgautina jatok eta juzgaure juteko ordeniak, juteko ara. Gure ama buruko bainelo duen ezan, baserritarra, pero mas inteligente, da, zen egin jue pajakin, zan izotzen nire aitxik eta
batzokiko lehendakari zezenian. Baina nik etxak izat. Eta gure amak esan izotzen, da zeu ze ezauzu ba. Ah, ni neurei ezaut. Eta amak esan izotzen, aike ez tozu gero inor zalatuko, ez ama. Nik ez dut inor zalatuko. Ze, Juanito Botero zan, eta afrentien egon da derrepente hilgo benda. Eta eban beran amantelo etxe junde. Y bueno, ¿y quién es el presidente del Batzoki? Pues que no sabía y que no sabía y que no sabía. Da, berrizko persona txar batek esan izotzen guarda zobilei. Oiga, ya saben ustedes la manera de hacer cantar a estos que se obstinan en decir que no saben. Da nira itxai mini gexen emoten bilostu eiben. Eta zaplada matzupe bai. Amak uketu itxosten zapladena, baina ni frantzietik, bidetik, nek izen asko ez baina zapladak emotzatzela. Da, kartzeleru izan, honek Urizar, haxe. Eta haitxeke ba, irurgo eta irurte eukiarren, min emon ezkero, min, ai, esango ba. Da, Jose Herreru agertu izan, giltzek eskuen eukizela, desan ez joan. Niko ne giltzok eskuetan daukizan hartien, niri ez dozte nion gizonik oztuko. Jose Andres, jantzitxe, txak! Ikedaron guardia zibilez, ez ezin berguenza de berri, kalla ustadoz. Damak esate ban, bera, ama, bajun zan, zapaterizatik gora, Parisi, pini edo txikota. Sekule, malko, handixarik, ez da bela ikusi, aitxek ezagotzen nien, ama, bilostu egin abe. Aquello le pudo. El pudor de las personas de antes, que ahora enseñáis todo, y enseñamos todo, yo no, pero hasta el ombligo. Y cualquier día vamos a enseñar hasta la txoria bisa. Gaixotu egin zan. Bai, eta, zein bat hilabete bizi zen zan. Aretxek eruan, lotzaritxek. Beti jagi baino lehen, garbitzen zen. Baina sekule, ez genduen ikusi, bilostete gerritxik gora. El pudor, el pudieron maz. Baina txik ez eban esan. I gurien ama bezan, ez da esan bier, ez da esan bier, ia, kalla da.